ditzan humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatzeko gaiz izan gaitezen. Egin dezagun otoiz, hoi jainko, pekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zorionak. Joakin, zure sartutzariaren gorpuari, gizabidez lur ematera goazen honetan, egizuaren partedun zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako eriotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera ekartzea piztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Senide maiteo, begira zenbaterainoko gaitasuna agertu digun aitak. Jainkoaren seme alaba izena baitaramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez duelako. Ene maiteo, orain jainkoaren seme alaba gara. Gero izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu, Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garena. Den bezalakoa ikusiko baitu. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Markosen liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen lurbira osoan hirurak arte. Hiruretan, Jesusek oio handiz esan zuen, Eloi, Eloi, lema sabachthani, hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuk esan zuten, Elias deika ari duk. Orduan batek, laizterka joan, belaki bat ozpinetan busti, eta kainaen bera bati muturrean erantsiz, edatera eman zion esanez. Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera, baina Jesusek deiagarra handia eginez, azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegiko oiala erdi urratu zen, goitik beheraino. Aurrean zegoen erromatar ehundariak nola hil zen ikustean esan zuen. Benetan, jainkoaren semea zen gizon hau, jaunak esana.
Kristauentzako Jesus da gure bidea, gure egia, gure bizia. Bera da Jaineko semea mundu ontara etorri dena gu salbatzera. Jainkoaren gertutasuna guri adieraztera. Jainkoak maite gaituela, ezagutzen gaituela, guri ulertzera ematera. Eta gurutzean zegoela, gaurko evangeliotan entzun dugu bezala, momentu baten egarriak zegoela esan zuen Jesusek. Eta hala izango zen, dudik gabe, jasan zuen sekuleko jikoilura jasan ondoren, odol asko galduta eta egarria sentituko zuen. Baina beti bi modutara ulertu izan da, bai fisikoki eta baita espiritualki ere, Jesusen egarri hori. Gu salbatzeko egarria dauka Jesusek. Guk jainkoa ezagutu eta maitatzeko egarria du Jesusek. Gu zoriontsu izateko egarria du Jesusek. Horregatik, garbi uzten digu jainkoaren maitasuna eta bere errukia direla bere ezaugarririk nagusienak. Lehengo mentalidade zaharretan, beti edo askotan behintzat, jainkoaz ikaraz mintzatzen zen. Zenbait erlijiotan eta judutaranean esate baterako, ez zen jainkoaren izenik ere aipatzen. Bildurrez bezala, ikaraz bezala, pertsonak jainkoaren aurrean hoxe sentitzen zuen. Bere hautitasun horren artean, halako bildurra, ikara, txiki izatea sentitzen zuen gizakiak. Jesusek erakutsi digu jainkoak holakorik ez duela nahi. Nahi duela gure aita bezala ikus dezagula, konfiantzaz, maitasunez, errespetuz bai jakina, baina ez ikaraz. Hoxe da Jesusek erakutsi nahi izan diguna, jainkoaren gertutasun hori. Horregatik, bizitzako momentu guztietan garbi ukidean dugu errealidade hori eta sekula baino garbiago heriotzeko momentuan. Gure jainko onaren ganagoaz badakigu, denedo berandugo, denok aiatuko gerala. Eta aiatzen gara momentu honetan, eta normala da, heriotzari bildurra ukitzea eta okuidena, baina ez jainkoari. Jainkoaren aurrean sentitu behar dugu konfiantza, maitasuna, hori da berak adierazi nahi izan diguna. Eta gertuko norbait hiltzen zaigunean ere, esperantza, konfiantza sakon hori eukidean dugu beti. Gaurkoan hemen elkartu beran, Joakini azken agurra egitera. Hemen erizontan, zenbat eta zenbat aldiz parte izan duzuen berak hemengo elizkizunetan. Igandero, Josefina eta Bik etortzen ziren, han bere tokia eta dena bazaukaten, goitik aldaretik beti horren uste ditu Bik, izugarrizko ejenklua emanez. Bere bastonekin alzuen bezala, kotxian aldapa hilota, inalak egiten zituen eta hementxe egoten zen Joakin. Igandero, txikitan jasotako fedeura, txikitanik ikasitako usadio edarroiek mantenduz azkenen arte. Gaurkoan, hementxe despeditzen dugu, bere alde erregutuz, jainkoari ere eskatuz, bere emaztearekin berriz ere elkartu da goiko zeruan. Hemen beti elkarrekin egoten ziren bezala, han ere hala egon daitezela. Eta eskatuz, goiko zeru hartan bezala, konfiantza handi batekin, berak ikusten duela gure bihotza, maite gaituela eta haitxe izango duela Joakin gure segidean. Berak handik gure alde egin dezan. Asko dezake
Senideok egin dezagun motor guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begi honez, begira jauna, gure Joakin Itakoaren alde egiten dizugun eskaintzari. Egizu gizakia salbatzen duen sakramentu honi esker, salbadila betirako zuk salbatuen artean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin.
hartzazue eta edan guzti honetatik, hau ere ogularen karizma eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakatzeko isuriko dena, egiztue hau nire ekarri. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure salbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola jartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean, mundu ontatik zabaldu dira goen zure elizan, erabazu gaitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta bizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure segideak, bereziki Joakin, eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkidu horren, guztio betiko bizitzen itxi dezagun, Kangoikoaren Ama Maria Koatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizarti guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez entzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita Jangoikoan guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta maitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baiztera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea ez zurekin.
Ona hemen jainkoikoaren bildotxona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maitatuak. Jauna, ez da izkio, txintzeko, Maite dugu, maite zaitugu, betidanik maite gaituzulako. Maite gaituzulako sortu duzu guztia egin diguzu maitagarri. Ederra zarelako, eta edertasuna maite. Egin diguzu guztia ere, eta eder denez guztia maitagarri. Eta gu maitenikoa. Zuk egindakoa maitatuz. Zure aurpegia ager dakigun, ikus dezagun, eta zu maitatu. Non nahi eta non nahi, zer nahitan eta non nahiren da.
Annapurna, 8.091. K2, 8.611. Sisaparma, 8.027. Gogoz ezagutzen zenituen, altuera, mendizalen balentzinak, baina zuk ez zenuen inoiz hartu esaterako tranbia. Plaza la trenbidea bai, edo Elgorriko presako bidea. Mundua zen zabala zen gogoz ezagutuaren, erabaki zenuen hemen gelitzea. Mendau. 1131. Mendau zen zure mendisakratua. Irumugarrieta eta guztiko muinoa maite zenitun bai. Leitzanarrean ere zenuen nazia, eta paraje eta horietan paseatzen ezagutu duzu askatasun haizea. Kilometroa kontatzen zenituen pazientzia osoz eta pazientzia berriarekin neurtzen zenituen tailerrean metroak. Eguna zorgitegian lanean pasatzeko gai, sekula behatze batean zauritxo bat egin gabe. Pago, aritza, azkainondoa, pino amerikano, ederki, bai, bazen ezagutzen zenituen. Eskuak beti garbi eta zabala, gizon xumea, helburu bakarra zenuen, familia aurrera ateratzea. Superman eta Batman bostaso, zure heroiak beste batzuk ziren, Latasa Txikia, Reteri, Indurain eta John Wayne. Egurra lantzeko zenuen bezaztasun berdinarekin hautatzen zenituen hitzak. Gauza txikienak zainduz askoz gehiago esan zikikelakoan. Gaztendako aholku bat, que disfruten, que sean buenos. Familia, pilota, aizkora, mendia, ardoa, Biñatendonia, Ardogorri Naparra, Patxarana, Torres Diez, Aragi Gorria. Amak loreak zaintzen zituen, zurea berriz pista galtzean ere, zen behatzea eguraldia. Ama udan duan zailen, eta aitak ez du ikusi nahi izan bere gabe loratzen udaberria. Orain duzu gure maitea partitzeko tenoria. Parrokian izenean eta familiaren izenean, eskerrik asko gaur etorri zeraten guztioi, familiari, gure familiaretan laguntzera, gure senide Joakini azken agurra egitera, eta Jakoikoari haren harimaren alde erregutzera. Bihar izango dugu, bere ateko biharren eza, eta baita ere, amaiketako bezetan izango dugu Marikruz Sagastibetzaren entierroa. Amaiketan izango da, bihar. Eta baita ere, datorren asteburuan, bihar 8 amaiketako bezetan, gogoan izango dugu bereziki Maria Dolores Zestalda. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin izan. Fedea
Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, Jaiko ahal guztiruna, zuri otoitz egiten dizugu, mundu ontatik joan zaigu Joakin zure sarritzailearentzat, sakrifizioaren bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikazaintzatela Jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren agean.